Kaixo, Garikoitz Bebide naiz eta formulazioa eta nomenklatura kimikoa liburuaren egiletako bat naiz. Liburu hause, 78 orrialde dituen irakaskuntza materiala bezala sailkatu dezakegu. Eta gure ustean oso egokia da bai unibertsitateko irakaslentzat eta bai unibertsitateko ikaslentzako. Halere, uste dugu ere aproposa suerta daitekeela liburu hau batxilerrean dauden irakaslentzako. Zein da liburu honen justifikazioa edo motivazioa? Dakigunez, formulazio kimikoa eta nomenklatura beharrezkoa dugun tresna da sustantzia kimikoi izena eta formula jartzeko. Eta hauze, ez da bakarrik garrantzitsua pentsa genezakeen bezala arlo akademikoan. Baita ere, funtsezkoa da, esate baterako osasungintzan, merkataritzan, teknologian, esparru zientifikoan, besteen artean. Eta bizi garen mundu globalizatu honetan, nazioarteko arauak behar ditugu, guztiontzak baliokideak direnak elkar ulertzeko. Eta honen ardura, kimika puru eta aplikatorako nazioarteko erakundeak dauka, ingelesez UPAC bezala ezagutua dena, edo International Union for Pure and Applied Chemistry. Erakunde honek 2005 eta 2013 urteen bitartean, sustantzia kimikoak, bai organikoak eta bai ez-organikoak, izendatzeko arauak berritu zituen. Eta noski honek eragin zuen egoera bat non irakaskuntza material berria sortzea beharrezkoa zen. Hortik abiatuta hartu genuen erabakia liburu hause euskeraz argitaratzeko lehendabizi eta gerora gaztelaniazko bertsioa atera genuen. Orduan irakurleak baitu bi bertsioak eskuragarri, bai euskarazkoa eta bai erdarazkoa gure unibertsitateko editorialean. Edukiei dagokionez, formulazio kimikoaren eta nomenklatura kimikoaren arau berriak ulertzeko teoria garatua izateaz gain, irakurleak ere bai topatuko ditu ariketa eta adibide handana hau guztia ondo jarraitu ahal izateko. Eta azkenik gehitu dezakegu, irakurleak ere bai badaukala doainik gure argitalpen zerbitzuko web orrian PDF dokumentu bat ariketa guztiekin ebasturik. Bertotik jeitzi dezakena inolako arazorik gabe.